Arratsalde on mundu guztiari, eskerrik asko etortzeagatik. Hemen Donostiako elkarte batzuk antolatu dugu hitzaldi bat. Guggenheim Stop plataformarekin, Urdaibai Stop plataformarekin. Iatxita daukat, hobetu zango. Guggenheim Urdaibai Stop. Eta, zuek badakizue, Urdaibai zer da, Urdaibai bada inguru natural bat, aberastasun natural eta kulturala haundikoa, eta jakengo dezuen ez, entzungo zenuten, bi museo Guggenheim erekin egituzte bertan, naturgune eder hori suntxituz. Eta ez bakarrik naturgune hori suntxituz egiten dan bitartean eta azpiegitura guztiak eta sortzen dan bitartean, baizik eta ere ondoren etorriko diren bizitagunen o biztanleen bizitarien uholdeekin. Eta ordun gure taldeak Satorralaiak, Ekologistak Martxan, Aritzaldek eta bizilagunekin gonbidatu dugu Eider Gotxi, badala plataformako bozera malea, eta sakon hitz egingo diguna Guggenheim proiektu honi buruz eta ze kaltek ekarriko dizkion Urdaibairi. Orrun, Eider, zuretzako hitza. Eskerrik asko. Bueno, arratsalde hon eta eskerrik asko etortzearren, gu Guggenheim Urdaibai Stope plataformatik gatoz, lau pertsona etorri gara Busturi aldetik. Eta bueno, saiatuko garena da daukagun informazio guztia zuei ematen, bale? Ikusiko dozue guk ez dugu gure iritzia emango, erakutsiko ditugun dokumentuak ofizialak izango dira, dokumentu ofizialak, eta gero ikusiko dozue beste informazio guztia daukaguna komunikabideetatik jaso dugu. Orduan, komunikabide horietako estekak ekarri ditugu eta aldogun einean guztiak zabaltzen saiatuko gara. Kontua da, prozesua hasi gendunetik ona asko luzatu da, orduen hitzaldiak asko luzatzen ari zaizkigu, ordu eta erdi ordu bira heltzen ari gara, orduen saiatuko ona zalik eta arinen egiten. Bale? Orduen igual dokumentu batzuk honek eskuetan eukiko dituzue, baina prentzakoak hemen arin baten ikusiko ditugu. Bale? Gure helburua zein da, zuei informazioa ematea, eta gero bakoitzak egin dezala bere iritzia. Bakoitza pentsatu dezala proiektu honen alde edo kontra dagoen, bale, besterik ez. Bueno, bazi egingo naz. Proiektu hau zelan aurkeztu digute, proiektu hau aurkeztu digute zatika. Proiektu hau aurkeztu digute momentu honetan mai gainean ditugu 10 zati. Zergaitik egin dute horrela, zati txikitxoetan aurkeztu ezkero, ingurumenean daukan inpaktu asko ere txikiagoa delako. Proiektua berez, proiektu moduan ez dago idatzita ondinoko. Baina proiektu honeri dagozkion zatiak, idatxita daude eta bideratzen ari dira, osea, martxan daude, gauza batzuk ja eginda daude. Informazioa, proiektu honeri buruzko informazioa eskatu dugu Bizkaiko Foru Aldundian, eskatu dugu Bizkaiko Batzar Nagusietan, eta momentu oro, 2023an hasi ginen proiektu honeri buruzko informazioa ofizialki eskatzen, eta ukatu egin ziguten. Esan ziguten proiektu hau ezala existitzen. Orduen, momentu oro, ukatu egin digute, noiz arte, gero ikusiko dugu noiz arte. Nondi lortu dugu informazioa? Hemen ikusten dituzue, hiru komunikabide jarri ditugu, eta hiru hauek ordenean daude. El Correo, Deia eta ITB. El Correo izan da, informazio gehien eman dauan komunikabidea. Zergaitik? Bueno, hemen ikusten duzue, Guggenheim Urdaibaiek fundazio bat dauka. Guggenheim fundazioa. Guggenheim fundazio honen barruan, 22 patrono daude. Patronoak izango lirateke bertako kideak. Patrono horiek banatzen dituzte hiru taldetan, hau, beraien web horrian ikusi dezakezue, sartzen bazarie Guggenheim fundazinora, hau aurkituko dozue. Ikusten dozuez, patronos fundadores. Patronos fundadoresen daukagu lehendakaria, daukagu aldun nagusia, Elizabet Etxanove, Urkullu, Ontze Pradalesek ordezkatuko dauana, eta gero daukagu Salomon R. Guggenheim fundazinoko Wendy Fisher. Wendy Fisherrek ostiralean bere kargua itzi egiten dau, eta Mariet sartuko da. Mariet oindala bostila bete aukeratu duten CEO barria izango da. Gero ikusten dozu bezor patronos estrategikos. Eta patronos estrategikosen barruan ipingi dugu gezitxo bat. Gezitxo horrek markatzen dau BBVA. Gero ikusiko dozu BBVAak zelako garrantzia daukan historia guzti honetan.
Eta gero, patrono arruntetan, hor gelditzen diran beste 16 hoietan, agertzen dira hiru gezi. Lehenengoa, El Correo. El Correo, patronoa da fundazioaren barruan. Bigarrena, Iparragirre, editorial Iparragirre, horren barruan egongo litzateke Deia. Eta hirugarrena, Euskal Irrati Telebista, horren barruan ditugu EITB, Euskadi Irratia, Radio Euskadi eta beste guztiak. Orduan, nondik ataratzen dute, publikatzen duten informazio guztia? Ba, patronatoak egiten dituen, fundazio honek egiten dituen bileretatik. Bileretan aurkezten dira proiektu honeri dagozkion berri guztiak eta beraiek egiten dutena da publikatu. Lehenengoa publikatzen duen El Correo da, eta azte bete beranduago beste guztiak. Orden, hori da eukidogun egitaraua. Holan eman digute proiektu honeri buruzko informazioa. Bueno, aurrera ingo dugu. Ez da lehenengo aldia gure Busturialdeko eremu hau mehatzatuta dagoena. Hemen ikusten duzu 2008-2009an lehenengo proiektu bat egon zan Busturialderako. Momentu horretan, proiektu hau egin nahi izan zuten Zukarrietako kolonietan. Umeentzako eskola bat zegoena Aisialdireko. Bueno, antze, faktore ezberdinak batu ziren eta faktore horiei esker proiektu hau bertan bera gelditu zan. Hor ikusi ditzakezue, 2008an krisialdi ekonomiko garrantzitsu bat egon zan, orden proiektu hau egitea ekonomikoki esan bideragarria, gero, aldundian Jose Luis Bilbao EAJ-ko kidea eduki gendun, baina Eusko Jaurlaritzan Patxi López. Patxi López PSE-koa lau urte egin zituen PSE gobernuan, eta ez ziren adostasun batera heldu proiektu hau dalata. Gero, Zukarrietako jenteak proiektu honeri aurka egin zion, eta gero, badaukagu hor arkitektu talde bat, eta arkitektu talde horrek lortu zuena zan Zukarrietako eraikina ondare kultural izendatzea. Ondare kultural izendatzerakoan ezin izan zuten bota Guggenheima bertan eraikitzeko. Orden faktore guzti hauei esker 2008-2009an proiektu hau bertan bera gelditzen da. Aurrera ingo dugu. Bueno, hemen ikusten duzue, behin eta berriro entzun dugu komunikabideetan Bizkaian behintzet eta suposatzen dugu Gipuzkoan baita be, proiektu hau egingo dela bai edo bai. Unai Rementeria azizan kontu horrekin, eta gero Elisabet Etxanobek berriro be gauza bere errepikatu zuen. Proiektu hau bai ala bai, zi o zi, llevaremos a cabo el proiektu. Busturialdean daukagun eremu hau, biosfera erreserba bat da. Biosfera erreserba bat da 1984-tik izendatuta. 1978-an, orduan zegoen aldundiak, proiektu bat eukieban, bertako padurak zikatzeko. Proiektu horren aurrean, Eusko Jaurlaritzak eskatzen dio Arantzadi elkarteari, ikerketa bat egin ezan, eskualdeak dituen ezaugarriei buruz. Eta ikerketa horren ondorioz, Arantzadiren informe hori Eusko Jaurlaritzak aurkezten dago UNESCO, eta UNESCO erabakitzen dago, biosfera erreserba izendatu daitekela gure eremu hau. 1984-an. Orduztik, hemen ikusten dituzuen babes neurri guztiak indarrean daude. Naiz eta ematen duen edozer gauza egin daitekela eremu horretan. Lehenengoa UNESCO eman dion titulua. UNESCO eman dion tituluari esker funtzio batzuk eta helburu batzuk eman dizkio. Helburua jasangarritasurako esperimentazio gunea da. Orduan eremu hori erabili beharko litzateke esperimentazio gune moduan. Ez da egin. Gobernantza partekatu bat biodibertsitatea zaintzeko, ez da inongo momentuen olako helbururik bete. Bigarren aurre ikusten duzu Ramsar legea. Ramsar konbenioak mundu mailan indarrean dago, 1983-tik gaude zerrenda horren barruan, eta padurak zaintzen ditu. Padurak. Kantaurian dagoen padurari garrantzitsuena gurea da. Hemen badaukazue beste bat, Ramsarren dagoena. Eta hau da, Kantauri aldean dagoen, garrantzitsuena, 1983-tik, mundu mailan indarrean dagoen legea. Red Natura edo Natura Sarea 2000, hau da, gehienok ezagutzen dozuena, Europa mailan indarrean dago, lege oneri begiratzen badotzagu, gure biosfera reservaren barruan ditugu, hiru babes bereziko eremu, zonas de especial conservación, eta bat zepa, zona de especial protección para aves. Hori guztia, Europa, mailan indarrean. Espainiako gobernuko logoa, Ministerio de Transición Ekologika. Hau ikusten dugunean, danok uste dozue itxasoari buruzari garela. Ez da itxasoa bakarrik. Lege honek babesten ditu ibaiak eta errekak baita be. Eta ikusiko dozue gero mapatxo batean, biosfera reservaren barruan zelako ibai eta erreka zarea daukagun. Izugarria da. Ikusiko dozue.
ugarria. Eta gero, hemen daukagu garrantzitsuena, hor ikusten dozuen hori, gure biosfera reservak daukan lege propioa da. Eusko Jaurlaritzak aho batez emandako legea, 1989an. Ley de ordenación y protección de la reserva de la biosfera de Urdaibai. Lege hori munduan erreserba bik, biosfera erreserba bik bakarrik daukie. Gurea izan da lehenengoa, etoin dela urte bi beste bat daukagu, Menorkakoa. Gurea izan da urte askotan bakarra, 1989. Lege organikoa, bete beharrekoa, bai edo bai, hori ze bai. Lege hori beste guztien gainetik egongo litzateke, eta gero hor ikusten dozuen azkena, DOT, Directrices de Ordenación Territorial. Horren barruan egongo lirateke, biosfera reservan dauden herrien plan urbanistikoak. Eta eskualdeari dagokion plan territorial parcial. Gero ikusten plan guzti hauekin zer egiten ari diren gure administrazioko eta gure agintari. Bueno, aurrera ingo dugu. Bueno, proiektu oneri buruz gu, itzaldiekin hasi ginenean, proiektu oneri buruz gauza gitzi, genekien. Hemen ikusten dozue, lehenengo notizia eman zigutena proiektu hau dalata ekainaren 21ean izan zen, 2021. Zer esan ziguten garai horretan, el correon, gauza gutxi, esan ziguten ipiniko zituztela museo bi, bata Gernikan, Dalia fabrikan, eta bestean muruetan, astilleroak okupatzen dauan, terrenoetan, eta museo bi hoiek lotuko zituela bide berde batek, bia berde deitzen zioten periodikoan. Eta hori mandako informazioa, hor sartzen bagara, klikatu debi, hor sartzen bagara ikusi dezakezue korreok publikatu eban berria. Norbaitek PowerPointa nahi badau, gero hemendi pasatu, Gmaila eman eta PowerPointa eraman dezakezue, etxean zeuek ikusteko lasai-lasai. Informazio guztia hor dau, hau da, korreok publikatu ebana. Bueno, irten, momentu honetan, proiektu oneri buruz gauza asko dakizkigu, zergaitik, urtarrilean ja dana argitara irten zalako. Orduen, honekin ez dut denpora askorik emango. Bigarren informazioa aurrera, bigarren informazioa ematen digute, ekainean 21ean, urte honetan, uda honetan, eta ja ematen dizkigute datu ekonomikoak, bidartek esaten da hau, 130 milioi euro beharko direla, martxan hasteko. 130 milioi horietatik, 80 milioi izango dira, eraikinak egiteko, eta kanpokaldeak txukuntzeko. Gero beste 40 milioi izango dira, lizentziak eta administrazio mailan behar diren papeleoak egiteko, eta 8 milioi euro proiektuaren garapen eta koordinaziorako. Informazio hori gehigarria zan, aurrekoan esan agertzen. Esaten digute baita be, Cooper Robertson arkitektu bulegoa, Nueva Yorken, ari zela proiektu hau prestatzen, bideratzen, margotzen, idazten, ez dakigu zer egiten ari ziren. Eta aipatzen dituzte baita bez, zeintzuk izango diren metro karratuak okupatuko dituenak, ja zehaztu egiten dizkigute gauzak. Aurrerengo dugu, eta azkenengo informazioa ematen digutena, abendu honetan izan da, 2023ko abenduan, Gabonetan, abenduaren 17an, informazio hau, gero ikusiko dugun moduan, ez dute ematen borondatez nahi dutelako. Ze prozesu guzti honetan, gure plataforma otzailean sortzen da, eta otzailetik, abendura arte, publikoki, EAJ-ko agintari batzuk, itsaso atutzak, batez be, publikoki deitu, gaitu, gezurti, ez dugula ulertzen, informazioa emanda dagola, baina eskalala gai informazio hori ulertzeko. Gero ikusiko duzue benetan informazio hori emanda zegoen, edo noiz ematen duten. Hemen ikusten dozue, abenduaren 17an, el correo berriro be, el correo egiten dau konparazio bat, Bilbon, ze okupazio daukan Guggenheimak, eta zelako edukiko dauan, Dalian eta muruetan metrokarratuak, zehaztute. Agertzen da, Gernikako, Daliako museoak, zer edukiko dauan, tiketak saltzeko lekua, bizikletak alokatzeko tokia, aparkalekuak, 100 kotxerentzako, 100 kotxe horietatik 80 publikoarentzako, beste 20 pribatuak, dana agertzen da, detaiatuta. Muruetan, jatetxeak de alto estandin, hemengo produktua erabiliko da, baina 200 silla artikulatu, 100 barruan, 100 dana agertzen da, informazio guztia ematen digute. Hor sartzen bagara, hasi zera elguen jein, hor agertzen da informazio guztiz egoitik hasita berarte. Bajatu, hola narin baten, bajatu.
Hemen daukazue, dana, metro karratuek, planoak eta guztia, aipatzen dute, sukaldarien izenak falta dira, baina bueno, beste guztia hor dau. Orduen, ikusi nahi dauena gero, hor dauka detailean ikusi alizateko. Irten, zergaitik esan dautzuet lehen informazio hau estibutela ematen nahi dutelako. Horrela da, estibute ematen nahi dutelako, pasatu diapo bat. Hemen ikusten dozuen diapositiba beltzori da Urdaibaiko udaletxeetara heltzen dan email bat. Eta email hori heltzen da abenduaren 12an, asteartea. Eta email horrek esaten dau, Elizabeth Etxanoe Landajuela, diputada general de Bizkaia, le convoca un encuentro informativo sobre el proyecto Guggenheim Urdaibai, que se celebrará el viernes 15 de diciembre a las 5 horas en el Palacio Foral Calle Bilbao. Eta deitzen ditu 20 alkateak, gure udaletxeetako 20 alkateak bilera honetara, para darles información sobre el proyecto Guggenheim Urdaibai. 15ean. 15ean bilera horretara aurkezten dira 19 alkate, Mundakakoa estoa. Beste guztiak badoaz, Mundakakoak esaten dau bera, olako gauza baten aurrean ez dala aurkezten hiru eguneko epeagaz eta olako formalidade gutxiarekin. Beste guztiak badoaz. Nortzuk aurkitzen dituzte bilera horretan, aurkitzen dituzte hiru pertsona, bat, Elizabeth Etxanobe, bi, Imanol Pradales, eta hiru, teknikari bat. Elizabeth Etxanobek eta Imanol Pradalesek ematen die ongietorria, eta teknikariek ematen deutzie informazio guztia. PowerPoint bat erabiltzen dau informazioa emateko. PowerPoint horretan agertzen da informazio guztize. Esaten deutzie metro karratuak, sarrerak, irteerak, non egingo diren esposizioak, dana. Amaitzen danien aurkezpena, alkateen txanda da galderak egiteko. Bermeoko alkateak, nire herriko alkateak, galderak egiten ditu. Eta galdera hoien artean bat da, aber PowerPoint hori udaletxetara bialdu aldan herritarrei informazioa emateko. Abenduan gaude. Abenduan gaude eta gure plataforma kurrian ja manifestazio bat eginda zeukan. Eta aurretik itxaso atutxak informazioa eman da zegoela esan zigun. Udaletxeetara ondino ez da heldu PowerPointa. Baina urrengo domekan, barikua, ostirala, domekan, korreok ataratzen dau PowerPointa publikoki. Et hori da etengabe jasaten dugun informatzeko era. Hori da. Eta gezurti deitu ziguten informazioa emanda zegoela. Informazioa zegoen emanda, hemen daukazue. Informazioa noiz heltzen dan busturialdea. 2023ko abenduaren 15ean. Et ordurako, suposatzen da dano genekiz dela. Bueno, aurreringo dugu. Proiektu honetan hiru protagonista daude. Lehenengo protagonista izango litzateke Bide Berdea. Bigarren protagonista izango litzateke Daliako museoa, Dalia, eta hirugarrena izango litzateke Muruetako astilleroa. Hor jarri nahi dutelako beste bigarren museo bat. Azalduko deutzu edaz protagonista bakoitzari buruzko ezaugarritxo batzuk edo ditugun informazioak. Lehenengoa Bide Berdea. Ikusten dozuenez, Bide Berdeak lotuko ditu museo biak. Ez dakit ezagutzen dozuen Gernika aldea, baina Gernikatik sartzeko biosfera reservaren bihotzera, jarraitu behar dugu bide bat. Bide hau, hemen ikusten dozuena, izango litzateke hemen didatorre hemen dago Gernika, Gernikatuk helduko ginateke Punta Murueta deitzen den kokapenera, eta bide hau 4 metrotako zabalera daukan bide bat da. Bide honek Oka ibaia daroa alboan paralelo. Eta 5 kilometrotako luzera dauka. Beraz, bide hori gaur egun existitzen da. Daliatik horra joango ginateke eta hortik Punta Muruetara helduko ginateke. Hemen ikusten dozue, puntutzu batzuk agertzen direla. Puntutzu horrek zer dira? Bueno, ba, proposatzen digutena zer da palafito bat. Zer da palafito bat? Zubi bat, baina altueran jarrita. 3 metrotako altueran egongo litzateke. Zutabeak gure paduran sartuta. Ekintza antropikorik egin ezin daiteken padura baten zutabeak sartuta. Hemen ikusten dozue, hemendik ona joango litzateke gure palafitoa, hemen ikusten dozuen marra beltzori trena da, trenaren erraiak jarraituko lituzke paraleloki, etorri ikusten dozuen laukitxo hori da teieria. Teieria da landatxo bat, ontze momentuen ondare kulturala izendatuta dagoena. Tximini handi bat dago, eta tximini hori auzolanean ataratako tximini bat da. Lurperatuta zegoen, hortze zegoen Busturialdeko lehenengo industria fabrika, ladrilloak eta teiak egiten ziren. Orduan, horra helduko ginateke.
Eta hortik, helduko ginateke Angoian ikusi beharko litzateken astillerora. Ikusten dozue, puntutzu horrek Tellerian amaitzen dira, astillerora ez dira heltzen. Proiektu hori jauzi egin da, Tellerian astillerora palafitoak kendu egin dute, gero ikusiko dugu. Ez gaituzte informatu ofizialki, zeguk alegazioak egin ditugu, baina prentzan esan digute proiektu hori ez dela egingo. Horrarte egingo da. Zerakoa da palafitoa? Aurrera. Hemen ikusten dozue, hori da Gernikatik ekarriko geunken bidea, han ikusten dozue Oka ibaia, Punta Muruetara helduko ginateke, etorri ikusten dozuen marra gorri hori, hori izango litzateke palafitoa. Palafito hori gure plataformako topografa batek egin dau. Argi deitzen da, eta Aldundirako egiten ditu lan asko gaur, hemen dagoen norbaitekin egonda ikastaro bat ematen Donostian. Orduen, neurrira eginda dago, beraiek emandako proiektutik ataratako palafitoa da. Kolore gorria eman diogu ikusteko. Hemen ikusten dozue Telleria. Aipatu dutzuedan landa, ondare kulturala. Eta hemen ikusten dozue astilleroa. Ikusten dozue hortik ona ez dagola palafitorik. Kendu egin dute. Hortze dago palafitoa. Palafito honen egoera, aurrera. Palafito honen egoera zein da? Bueno, ba, palafito hau pasatu dute Urdaibaiko patronatutik, Urdaibaiko biosfera reservak patronatua dauka. Patronatu horretatik sartu, pasatu dute, zelan pasatu dute? Pasatu dute proiektu oso ekologiko baten izenpean. Oka ibaiaren restaurazioa landari inbaditzaileak enduz. Mila eta piku horritako proiektu bat. Eta horren barruan zer zegoen? Palafito bat. Normalena. Bueno, palafito horrek patronatuaren boska positiboa hartu zuen. Hortik nora joan zan? Muruetako udalera. Zergaitik, Muruetako udaleko lurrak direlako. Muruetako udalera joan zan eta Muruetako udalean momentu honetan Julen Carrion daukagu EAJ-koa eta arek ere boska positiboa eman zion. Zego eratan dago palafitoa? Aprobatuta. Orduen, bi arrataratzen badute lizitazinora enpresa batek hartuko baleu, eraiki daiteke. Egoera horretan dago. Palafitoren ezaugarriak, lehen aipatu dutzuet, 3 metrotako altueran egongo litzateke, 2,5 metrotako zabalera dauka, 940 metro luzera dauka. Hor ikusi dozuen L horrek, 940 metroko luzera dauka. Etorti pasatu beharko lirateke, 4 hilabete, 150.000 pertsona. Biosfera erreserbaren eremu nukleora, bihotzera. Gero ikusiko dozue, lekurik eta zaurgarriena dala, gero azalduko dutzuet. Hemen ikusten dozue, el gobierno basko y la diputación txokan por un paseo junto al Guggenheim Urdaibai. Orduen, hor Aldundiak egiten dizkio alegazioak Eusko Jaurlaritzari esaten dio zatitxo hau ezin deraiki. Orduen, Tellerian astillerora ez dago pasabiderik momentu honetan. Zer egingo dute? Ez dakigu. Ondino ez da ezer publikatu. A la institución foral le preocupa la senda peatonal puede disparar el número de visitantes, pero solo le preocupa un cachito. Bestea, antza ez. Bueno, bau da, daukagun egoera, palafitoarekin. Aurrera egin, hauze da palafitoa neurri, exaktuetan eginda. Pertsona honek, 1,70 neurtzen du. 3 metrotako altuera, 2,20 zabalera. Aurrera, trenarekin konparatu dezakezue, hau da, egur kolorea eukiko dau, gu kolore gorri eman diogu ikusteko, baina egur kolorea eukiko dau. Honek dira beraien planoak, ikusten dozuenez, 3.336 unidades, bigas horizontales, 1.624 vertikales, bueno, itzela da. Material guzti hau, garraiatzeko, kamioiak proposatzen dituzte, eta kamioi horrentzako, aurrera, proposatzen dizkigute biltegiak. Hemen daukazue, lehen aipatu dugun bidea, hau da, bidea, Oka ibaiari paralelo, bueno, hemen proposatzen digute biltegi bat. Beste biltegia Punta Muruetan, leku zaurgarrienean, bigarren, hirugarrena, Tellerian, ondare kulturala izendatuta dagoen lekuan. Eta horrek dira, beraien, materiala izteko lekuak. Kamioiak emugitzeko lekuak, handekogu, San Cristobaleti datorren herribidea, norabide bakarreko bidea momentu honetan, Muruetako herribidea, norabide bakarreko bidea, eta hemen daukazue Gernikatik datorren bidea. Hiru bide hauek momentu honetan mugatuta daude. Arek biak herritarrak erabiltzeko modukoak dira, hau ez. Hau bakarrik erabili dezake Gernikako udaletzeko baimendutaga dauden kotxeak, eta bestela, arastegi bat dago, arastegiko kotxeak. Beste inork ezin ditu erabili, bueno, kamioi guzti horiek horti pasatuko dira. Aurrera, bigarren protagonista, Dalia. Hemen daukazue Daliako irudi bat, esaten digute Dalia dagola, en ruinas. Dalia ez dago egoera horretan. Dalia dago abandonatuta. Dalia norena da? Dalia da Bizkaiko Foru Aldundiarena.
Dalia kubertera zar bat da, kubiertoak egiten ziren. 1967. urtean, Europan zegoen kubertera garrantzitsuena zan, produksinio handiena zeukana zan. 10 urte pasatzen dira, eta lur jotzen dau. Eta gelditzen da, kiebran. Orduen, aldundiak bere egiten dau, eta momentu honetan bizkaitar guztiena da. Zer gertatzen dako Daliari? Daliak kubiertoak egiteko erabiltzen zituen metal astunak. Metal astun hoien erabilera dela eta lurra kutsatuta dago. Etorri ikusten dozue, 21.186 metro karratu kutsatuta daude. Eta datu hori ofiziala da, gero ikusiko dozue Espainiako gobernuarekin sinatu duten konbenio batean, datu hauek agertzen dira. Orduen, hau da daukagun egoera Dalian. Argazki hau pasadan udako argazkia da. Aurrera, zer dakigu Daliari buruz? Elizabet Etxanove maiatzean Gernikan egon zan, aldun nagusirako aurkezten zan eta mitin eman zuen Gernikan domekaz. Lehenengo gauza esan zuena zan, bera aldun nagusi irtetzen bazan, lehenengo urratza emango zuena izango zala, Dalia botatzea. Hori izango baizan, Guggenheim Urdaibai museoa eraikiko zenaren lehenengo seinale. Orduen, horretara konprometitu zan. Hor ikusten dozue azaroaren 24an lizentzia eraiste hori egiteko emanda dago, Gernikako udalak eman egin du. Beraz, edozein momentutan Dalia bota daiteke. Ez maz, pasadan astean ziren botatzeko, eta esan digute aste honetan edo datorren astean botako dala. Dalia, orduen egoera horretan gaude. Zer gehiago esan zigun Daliari buruz? Esan zigun Dalia finantziatuko zala, erauzketa hori finantziatuko zala Europako diruekin. Konbenio bat egingo zala Espainiako gobernuarekin. Maiatzean esan zigun hori. Uztailean konbenio horren berri euki gendun, gero kontatuko dotzuet, bale? Gero konbenioa ikusiko dugu. Dalia, Daliaren azpian dago Gernikako akuifero nagusia, kutsatuta, lurren moduan, orduan. Dalia botatzen denean, badago hor Eusko Jaurlaritzako ura departamentua, esan deutziena, zuek, kontuz, ze hau botatzen dozuenean, lurrak mugituko dituzue, eta ja ez lehenengo geruza eta bigarrenak kutsatuta daudenak, baizik eta hor dekogun, akuiferoaren parte jurazikoa be, kutsatuko dozue, beraz, kontuz abertzelan egiten diren lan hauek. Horretan gelditu dira, batak besteari abizua emango diola, eraizketa hori egiten danerako. Zer gertatu zen konbenio honetan? Konbenio bat sinatzen da, Elizabet Etxanovek esan zigun moduan, akuifero hori kanpoan utxita. Konbenio horretan, aldundiak eta Espainiako Ministerio de Transición Ekologikak 40 milioi euro adosten dituzte. Eta helburua da, biosfera reservan ingurumen hobekuntzak egitea. Eta horretarako zehazten dituzte 13 ekintza. Zerrendatuta daude, gero ikusiko ditugu guztiak. Lehenengo ekintza Daliarekin lotuta dago, bigarren ekintza astilleroarekin, eta horrela 13 ekintza. Guk 13 ekintza horiek ikusi genitunean uztailaren 4an zerbait bota gendun faltan. Ze Busturialdean udan zerbait badaukagu oker ura da, ur falta daukagu. Eta esan gendun zelan da posible ingurumen hobekuntzak egiteko 40 milioi euro lortzea eta akuiferoaren deskontaminazioa ez egotea, horren barruan, salatu egin gendun, uztailean, abuztuan, eta irailean. Zer erantzun ziguten? Ba hor daukazue, urriaren 9an. Ura departamentuak 1.300.000 euro inbertituko zituela akuifero hori garbitzeko. Gaur egun esaten digute konbenioaren barruan dagola. Ez dago. Hori Eusko Jaurlaritzak ordainduko du. Astu egin jake, sartzea. Zeintzuk dira ipini dituzten 13 ekintzak? 13 ekintza horiek guztiak dira alfombra gorri bat, ingurunea garbitu eta Guggenheim museoak etorri daitezen. Azpiegiturak egitea da, besterik ez. Ez da biosfera reservaren lehengoratzea, errestaurazioa edo, ez da, irakurtzea besterik ez dago. Ez da. Gero ikusiko dugu, konbenio jartzen dagoen hori, dokumentuan sartuko gara. Astilleroa salduta gero, ze biak sartzen dira, bale, orduan ez dugu zabalduko bitan. Zer gehiago dakigu Daliari buruz? Badago Euskal Herrian ABIOP elkartea, Asociación Vasca de Patrimonio Industrial y Obras Públicas, eta elkarte honek ondare industrial izan daitezkeen eraikinak identifikatu
egiten ditu eta papeleoa martxan jartzen da ondare industrial izendatu daitezen. Bueno, belkarte honek inoiz ez dago esan proiektuaren alde edo kontra dagoen, baina gauza bat argi itzi dau. Daliak hiru eraikin ditu. Lehenengo eraikina izango litzateke originala, 1946koa. Luis Maria de Gana arkitektuak egindakoa. Eta elkarte honek esaten dagoena da, eraikin horrek balore kulturala, industriala eta historikoa daukala. Busturialdeko ekonomiaren oinarria izan dela urte askotan. Eta Guggenheim museoa ona etorriko balitz, eraikin hori aprobetzatu egin beharko litzatekeela eta museoa barruan egin. Kasu egin dabe? Ez, gero ikusiko dugu, anekdota txiki bat. Eta Daliari buruz, azkenengo gauza. Dalia, industria enpresa bat zan, metalekin lan egiten zuten. Orduan, Dalia kokatuta dagoen eremua, eremu industriala da. Lurrek daukien kalifikazioa industriala da. Museo bat ekarri nahi badugu eta Dalia dagoen lekuen kokatu, kalifikazioa aldatu egin behar dugu. Aldatu behar dugu, industrialetik ekipamentalera. Orduan, nora jo behar dugu aldaketa hori egiteko? Gernikako plan urbanistikora. Gero ikusiko dozue, horretan bezer egin duten. Hitzarmen supramunizipal bat sinatu du aldundiak hiru herrirekin, Gernika, Murueta eta Forurekin. Beraien plan urbanistikoak aldatzeko, guztia aldundiaren esku, eta guztia aldundiaren helburuarekin, proiektu hau aurrera eramatea. Esaten dutenean, que hay que hacer una reflexión sobre la viabilidad del proyecto. Hori da la viabilidad del proyecto. Plan guztiak aldatu eta legeak aldatu proiektu hau bideragarri egiteko. Gero erakutsiko dutzuet, sinatuta dagoen hitzarmena. Bale, eta Daliari buruz, listo, aurrera. Lehen aipatu dutzu edana, guk beti esaten dugu, Abiopek esaten dagoana. Eraikin hori, Venezian moduan, Venezian Guggenheim museo bat dago, baina palazio baten barruan dago, ez dute eraikin bat egin museo egiteko. Hango palazio bat aprobetsatu dute eta barruan sartu dute museoa. Bueno, ba, hau da erantzun zigutena abenduaren bostean prentzan. La cuberteria Dalia fue en su momento una de las grandes empresas de la comarca, el edificio está ahora vacío, pero en su momento resplandeció y contó en su estructura con una serie de vidrieras multicolores realizadas en 1959. Muchos de los cristales acabaron rotos con el paso de los años, pero la Diputación ha decidido retirar y guardar los que habían sobrevivido. Se los ofrecerá al estudio de la arquitectura que se encargue de diseñar el Guggenheim de Urdaibai, por si considerara que puede incluirlos en el proyecto como elemento emblemático y recuerdo del pasado. Orduan, eskaintzen diguten maksimoa da kristalera batzuk. Vale? Eta horrela, etengabe, prentzan. Bueno, Daliari buruz gehiagorik ez. Eta hemen daukagu gure buruko mina. Zehau da, buruko mina undiena ematen ari zaiguna. Astilleroa, Muruetako astilleroa. Bueno, ikusten dozuen ondagoen kokatuta. Astilleroa dago kokatuta biosfera reserva batek hiru atal ditu. Nukleoa, trantzizinoa eta tanpoia. Ba, hau izango litzateke nukleoa. Nukleoa da zonarik eta zaurgarriena, ahulena. Eta hemen ikusten dozuen moduan astilleroa dago kokatuta bertan. Noiztik dago astilleroa, bueno, lehenengo, astilleroa norena da. Zelen aipatu dut patronoetan esan dutzuet gelditu zaitezte BBVA-arekin. Astilleroaren akzinioaren gehiengoa BBVA-arena da. Eta beste akzinioak norenak dira, Arana Bidarte familiarenak, eta Bidarte bai, Bidarteko nube. Ezagutzen dozuen Bidarte hori, horrenak dira. Orduen, jabea dauka astilleroak. Astilleroa zergaiti dago kokatuta hemen. Astilleroari eman zitzaion 1943an, kontzesino bat. Frankoren gobernuak eman zion. Kusi eta pasau. Kontzesino bat eman zion. Kontzesino horretan gauzak argiak dira, tezaten deutziena da. Baimena daukazue, Oka ibaiaren ezkerraldean astillero bat eraikitzeko. Aktibitatea izango da bakarra, astilleria, horregaitik okatuko zarie urearen ertzean. Itxasoarekin erlazioa daukean aktibitate bat egingo dozuelako. 65 urtetarako egongo zarie, gehiago ez, zelegeak ez dau baimentzen. Eta maitzen danean epe hori, botako dozue zuen eraikina, deitzen dotzie buelo. Lur horren gainien eraikitzen dan guztia zuena da. Botako dozue, garbituko dozue eta alde ingo dozue. Aurkitu dozuena, aurkitu dozuen moduan itxiz. Zer aurkitu zuten?
marismas y marjales. Etor izan, hor daukazuen konbenio horrek esaten zuena, besterik ez. Kanon bat jarri eutzien, kanon horrek esaten dau, 0,25 zentimo ordaindu behar zituztela hilero, bueno, hor daukazu ez datuak, eta hori izan, egoera. Momentu honetan astillero hau zelan dago, aktiboan, martxoaren, 12an, irten da barku bat astillero horretatik. Arteaga barkua, danok ikusi dugu Teleberrin. Baina, MITECorekin, Ministerio de Transición Ekologikarekin, sinatu duten konbenioan, ez da hori esaten. Bigarren puntuan esaten da hau, los antiguos astilleros de Murueta. Osea, pentsarazi nahi digute astillero hori ez dala existitzen. Eta esaten da hau, eraikinak bota egingo direla eta lurrak garbitu egingo direla herritarron diruarekin, 40 milioi euro horietako zati batekin. Eta hori sinatu du Espainiako gobernuak eta Bizkaiko Foru Aldundiak. Ontze ikusiko dugu, zein bai zabalduko dugu konbenio hori. Bueno, eta hori da momentu honetan daukagun egoera. Arteaga barkua, suposatzen da azkena izango zala, eta astilleroa zarratu egingo zala, eta hasiko zirela deskontaminazioa gaz, eta eraikina botatzen eta guzti hori prestatzen. Ez da horrela. Eta gero eta zentzu gehiago dauka bi urteko epe hori eskatu dutena. Hor daukazue, astilleroak publiko egin duena eta sindikatuek ziurtatu digutena. Bahia Kandela barkua egiten hasi dira. Eta Bahia Kandela barkuaren atzetik beste batei dator. Astilleroa erakusten ari den indarra da. Astilleroak oin dirua nahi dau. Ontza salduko dutzuet. Aurrera. Astilleroak emandotzien kontzesio honetan 75 urtekoan eta berak hartu dituen beste 6 urte hauetan, 81 urte, zer egin dau? Ba, gauza asko egin ditu. Alde batetik, ampliazioak, baimen bako ampliazioak, baina administrazioak jakinda. Eta inork ez dio ezer esan. Hemen ikusten duzu, 1945, astilleroari konzesio ematen jako 1943an, eta bere obrak hasten ditu. Obrak amaitzen ditu 1945an. Eta hau da katastroan aurkezten duen lehenengo irudia. Hemen ikusten dozue astilleroak okupatzen dagoana. Hortze dago. Ikusten dozue 1946an, zer okupatzen dagoan. 1946an da lehenengo deslindea egiten dana ingurune honetan. Eta ja astilleroak lur batzuk, dominio publiko maritimo terrestre diren lur batzuk, gehiago okupatzen ditu. Aurrera, urrengoa, hori da astilleroak okupatzen dagoana, eta antze ikusten duzu zelan dagoen solare utz bat, eta hemen, 2022an, aurkeztu diguten azkenengo irudia hauze da. Eta ikusten duzu solare hori, ja landare di izugarriarekin dagola, ze mirari gertatu da hor. Astilleroak ez ditu egin ampliazioak bakarrik, astilleroak gauza gehiago egin dau. Aurrera, zer egin dau? Ba, dragatuak. Astilleroak kriston barkuak ataratzen ditu bere lantegitik, 106 metro eukidauz arteagak, 106 metro luzeran. Barku horrek ataratzeko ondoa behar dau, kalado. Orduen, dragatuak egin ditu. Dragatuak egin ditu baimen barik, baina administrazioa jakitun egonda. Inork ez dio inoiz ezer esan. Hemen daukazuen horritzoa hau, Euskal Herriko Unibertsitateko liburuko horria da. Hemendik, aurrera, laburpena, lehenengo dragatuak egiten ditu 60. hamarkadan, eta zikatzen ditu 22 hektarea. Bigarren dragatuak egiten ditu 80. hamarkadan, eta zikatzen ditu 3,4 hektarea. Hirugarren dragatuak 80. hamarkadan, eta zikatzen ditu 7 hektarea. Eta azkenengo dragatua egiten dauana guztiok ezagutzen duguna, 2003an egiten dau. Zergaitik ezagutzen dugu guztiok? Mundakako olatua, munduko txapelketa Mundakara ekarten zuen olatua desagertzen delako. Ozeanoaren barra aldatu egiten dau, eta olatua desagertu egiten da. Eta orduan esaten dutzi administrazioak, kontuz, que ya se está enterando todo el mundo. Orduen, hori da azkenengo dragatua egin dauana astilleroak. Baina guzti hauek egin ditu. Non botatzen ditu dragatu horietatik ataratzen dituen sedimentuak? Ba, 70, 80 eta 90 hamarkadakoak botatzen ditu solare aretan. Eta zerra zira, ba, landare di itzela. Zegoeratan, kutsatuta. Astilleroak okupatzen dituen 200.000 metro karratuak, kutsatuta daude.
Astilleroak soldaduran erabiltzen dituen metalak direlata, eta amiantoa. Astilleroak zituen teilatuko tejak, Eldusanean amiantoaren legea kendu egin behar zituen, baina zitzaion okurritu besterik, bueno, zulotxo bat egingo dut hemen sartuko ditut, eta horrela tapatu zitun. 22 langile hoi astillerokoak hilda daude, amiantos jota. Hoietatik bi Eusko Jaurlaritzako zerrenda ofizialetan daude, besteak bidean. Busturialdean badago kabezerako mediku bat, Marta deitzen, Laura deitzen dana, eta Laurak esaten dau, ondino jente gehiago agertuko dala. Ze Busturialdean jente asko egin dau lan astilleroan, askok, eta amiantoak ez dauka datarik. Bueno, hor daukazu ez, 42.384 metro karratu ofizialak garbitu behar dira. Bai edo bai, garbitu behar dira. Esaten dugunean, zikatu egin dauala astilleroa, o astilleroak biosfera reservaren gure estuarioaren zati handi bat, 104 zikatu dau. Horrela ematen dau, gauza txikia dela. Baina esaten badeutzuet, 50 futbol zelai direla, ez da intxikia. Bueno, hori da astilleroak naturari zor diona. Eta ondinoko astilleroak dirua eraman nahi dau historia honetatik, ontze kontauko dotzu edan moduan. Oin bai, sartuan, konbenioan, angoian, ontze konbenioa ikusiko dugu, bale? Ze konbenio hau ikustea merezi dau. Sartu hor, Bizkaiko Batzar Nagusietako web horrian sartzen ari gara. Konbenio honetan 40 milioi euro lortu dira, Aitor Esteban irten zan ustaiaren 4an, esanez, Sabinetxearen aurrean, prentzaurreko bat eman zuen, hemos arrancado 40 millones de euros al gobierno español, hemos arrancado, horrela esan eban, gu bagenekizen azaroan negoziazioetan ibili zirela, ze Pedro Sánchezek aurrekontuak aurkezteko, aprobatzeko boto guztiak behar zitun, baina azarotik ustaiera esan notizirik egon. Orduen, ez gendun pentsatzen, hauteskunde batzuk ustailean egonik, ustailean 23an, olako zerbait publiko egingo zala ustailearen 4an, funtzinoetan zegoen gobernu baten eskutik. Eta horrela izan zan, 40 milioi euro 13 ekintza ordaintzeko, 13 ekintzak zerrendatuta, bajatu beraz, bueno, hemen ikusten dozue, nortzuk sinatzen da ben, bajatu, bera, hemen, geldi, gora, hor. Hemen ikusten dozuez, 13 puntuak. Lehenengo puntua, descontaminación de un suelo de 21.186 metros cuadrados correspondiente a la antigua fábrica de Dalia en el municipio de Gernika, incluida la demolición de la ruina y corrección de la inundabilidad. Todo correcto. Azkenean, eraikin hori bizkaitar guztiona da, diru publikoarekin egitea egin behar diren lanak, ondo dau. Daukan gauza arraro bakarra, aditu biri galdetu dotzagu, corrección de la inundabilidad. Momentu honetan Dalia, 3 metro altuagoko kota batean eraikita dago, zergaitik. Gernikako bombardaketa egon zanean, Gernikako bombardaketako ondakinak, garbitu zituztenean, horra eraman zituzten. Ze hor zer zegoen, ezebez, marismak, marjalak, hori deitzen da, ingurune guzti horreri, ez zegoen ez ezer, horretarako erabili zan eremu bat izan zan. 3 metrotako kota igo zan, eta Dalia horren gainien eraikita dago. Oin esaten dute, ondinoko kota gehiago zuzendu behar dutziela. Zeren arriskoa dauka horrek, oin inundago egiten da, gero ikusiko dugu plano batzutan zona de máxima inundabilidad da, gehiago inundatuko litzateke ingurune guztia. Museoa ez, baina beste ingurune guztia bai. Bigarren puntua, eta hemen dago, astakerien astakeria, eta hau sinatuta dago, eta hau negoziazioetan ari dira puntu honen inguruan. Descontaminación de un suelo de 42.384 metros cuadrados correspondiente a los antiguos astilleros de Murueta en el municipio de Murueta, incluida la demolición de la ruina. Astillero hori aktiboan dago. Erandion, astilleriaren zati handiena martxan dauka. Diru publikoarekin, botako dira eraikinak, garbituko dira lurrak, malbertazioa da. Eta horrela sinatu dute. Eta hau onartuta dago. Eta inor ez da lotxatzen. Eta hemen dago, bigarren puntua da. Inor ez da lotxatzen. Eta ontsa ikusiko dugu moduan, astilleroak gainera oin lurrak saldu nahi ditu. Zedino okupatzen dituen lurrak bereak direla. Tituluak ditula, jabetza tituluak. Ontsa ikusiko dozue. Bueno, hau da, hau danok ikusi dezakezue publikoa da.
Bale? PowerPointan nahi badozu eta bestela batzar nagusietan sartu eta ikusi handau. Beste guztiak, bizikleta bideen konponketa, ez dago bizikleta biderik. Ez dakizelako balkoiaren ez dago. Orduen, hemen agertzen diren guztiak dira Guggenheim Museoa erakartzeko behar dituen azpiegiturak. Eta hau ez da biosfera reservari ingurumen hobekuntzak egitea, inondik inora bez. Bueno, irten emetik, itzaldira joan, bale, aurrera. Bale, hemen ikusten dozue, faio egiten badau, dokumentua hor daukagu, eta kuriosidade txiki bat. Hemen daukazue, abenduak batean, Sánchez jauna, COP28-ko bilerara doa, eta ez deak okurritzen besterik, Sánchez reclame la cumbre del clima una nueva fiscalidad, quien contamina paga. Baina, bueno, bere ministrak sinatu dau que los que contaminan no pagan y pagamos todos los ciudadanos. Horrela gabiz, abenduak bat, aurrera. Ze arazo daukagu ingurune honetan, astilleroan, garrantzitsuena udanok entzungo zenuten. Kosta legea aldatu dute. Kosta legea astilleroa kokatuta dagoen eremuan murriztu egin dute. Historia, 2021-eko urriaren 8-an, prentzan hasten denean, lehen ikusi dozue, lehenengo berria noiz ataratzen dauan El Correok, 2021-eko ekainean izan zen, bueno, ba urrian, aldundiak eskatzen dio Espainiako gobernuari, murrizketa bat, esaten dio, murriztu behar dauela babesa, 100-ra, zergaitik, astilleroa hemen kokatzen da, eta hor ura dago. Eta atzekaldean zer daukagu? Trena. Trenaren erraiak pasatzen dira. Orduan, ni museo bat kokatu nahi dut hortze, baina 100 metrotan ezin dut eraiki. Orduan, non kokatu behar dut museoa? Hemen, ez da sartzen. Orduan, zer egin behar dut? Ba, hemen dut zi. Orduan, 100 eukibeharrean murriztu dezagun 20-ra, eta 80 metro irabaziko ditut. Eta eskari hori egiten dau 2021-ean. 2021, 2022, 2023, inork ez dakiz zer, guk alegazioak aurkezten ditugu, inork ez dakiz zer, abuztua heltzen da, 2023-ko abuztua, abuztuak bat, zerekin esnatzen gara, prentzan, El Correo, El Correo ematen digu, portada, ez barruan, portadan, berri polit bat, zabaldu. Esaten digu, que kostaz haetze un informe positibo, un informe de costas allá en el camino para levantar el Guggenheim de Urdaibai. Gelditzen gara lur jota. Esaten dugu zelan da posible. Guk ez dugu erantzuni jaso, eta hau lortzen badute, galduta gaude. Zer egiten dugu? Deitzen dugu, kostasen daukagun kontaktua. Eta, Fernando, hau egia da? Da berak esaten diguna da, ez, ni dakidala ez dago ebazpenik. Bale, ondo dau. Hori, abuztuaren batean, atzera, iraian, Picassoren obra ekarri nahi dau Bidartek Bilboko museora, eta elkarrizketa bat egiten diote Correon, iraiaren 10-ean. Elkarrizketa horren barruan, galdera bat egiten diote Guggenheim Urdaibairi buruz. Eta galdera horretan, esaten dautziena da, berzelan dagoen kosta legearen historia hori. Eta bere erantzuna gero artikulua agertzen da maieran, baina hemen dago zatitzoa. Para conectar las dos partes, la de Guernica y la de Murueta, es fundamental mantener la servidumbre de los 20 metros como está ahora. Y eso ya se ha conseguido. Tau que esaten dugu, ai, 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 iraia, eta berriro entzuten dugu berdina. Zer egiten dugu idatzi. Deitu beharrean, kostasera idatzi egiten dugu. Eta kostasek erantzun egiten digu, zabaldu dokumentua. Kostasek erantzuten digu, iraiaren 29-an. Eta dokumentua argia da, Juan Berantz. Berantz, Berantz. Dokumentuak esaten dau, en la relación a lo solicitado, le comunicamos que con esta misma fecha se remite su solicitud a la Dirección General de la Costa y el Mar. A este respecto, esta demarcación de costas le informa que no hay constancia alguna de que el expediente haya sido resuelto. Baina norbaitek gupaino informazio gehiago dauka. Oficialki hau esaten digute, iraiaren 29-a. Bueltau? Bueno, iraiaren 29-a... Hauteskundea pasatu dira, Sánchez presidente egiten dute. Sánchez presidente egin eta aste betera ebazpena heltzen da. Eta ebazpena, aurrera, ebazpena ofiziala da, hortze daukagu. Hau jasotzen dugu,
azaroaren 21ean. Eta azaroaren 21ean esaten digute, sí, señores, la ley de costas ha caído. Ehunetik 20 metrotara jaisten da, babesa, hemen esaten digute, del mojón 87 al mojón 124, beraiek behar duten lineala, orduan, hemen daukagu, esaten digute, listo, eginda dago. Honen aurrean, zer da egiten duguna? Ba, demanda bajarri dugu. Abokatu bat kontratatzen dugu, Jaime Doreste, Madrilekoa, oso garestia, ona da, baina oso garestia da, eta demanda bajarri dugu. Orduen, demanda hori, pasadan astean entzungo zenuten, Greenpeacek demanda bajarri duela. Bueno, ba, Greenpeacek jarri duen demanda gure eskutik jarri du, gure demandaren paraleloa da, gertatzen dena da, gure demanda da administratiboa, eta horrena da, kontenzioso administratibo, hilabete gehiago duki dute aurkesteko. Guk aurkestu dugu apirilaren 22an, eta beraiek aurkestu dute maiatzaren 22 edo 23an. Orduan, Greenpeace historia honetan gurekin daude, momentu honetan, mai gainean, demandatxo pare bat daukie, guk dakigula, edo gehiago. Baina bi gutxienez hor dituzte. Demanda horrek ebatzi arte, zerbait egin daiteke? Ba ez, orduen, hai que reflexionar, claro. Noiz aurkestu dugu guk demanda? 19 de enero, nos personamos en la demanda. 19 de enero. Noiz irtetzen dira Urkullu eta Elizabeth Etxanove esaten que hai 2 años para reflexionar? 22 de enero. Holan da, ezke historia hori da, eta kontatu nahi dagoenak bestera batera, kontatu dezala, baina ez da egia. Orduan, kronograma hori da. Aurkezten dugu personazioa 19an, hilabete beranduago, suposatzen da, eman behar digutela espedientearen trasladoa, egiten dute hilabitan, martxoaren 22an ematen digute espedientearen trasladoa, eta 20 egunetako epea ematen digute demanda aurkezteko. Apirilaren 22an demanda aurkeztuta da. Orduen, apirilaren 22an aurkeztu dugu. Eta esan bezala, Greenpeacek aurkeztu du. Honekin zer lortu dute? Lortu dutena da, espazioa egitea museoari. Lekua egin deutzie. Baina horrekin ez da maitzen. Zer gertatzen da lurroietan? Badalian gertatzen den gauza bera. Astilleroa industriala da. Orduen, kalifikazioa lurrek daukiena da industriala. Orduen, aldatu egin behar dugu lurren kalifikazioa. Orduen, pasatzeko berriro be, kalifikazioa industrialetik ekipamentalera nora jo behar dugu muruetako udalera. Muruetako udalean, EAJ dago, orduan, esan deutzie, baietz, plan urbanistikoa aldatzeko. Eta, aurrera, plan urbanistikoaren abantzea aurkeztu zuten urrian, publiko egin zuten, ipini zuten jenteak ikusteko, eta hilabeteko epea eman zuten, hilabi ikusteko, eta gero hilabeteko epea alegazioak egiteko. Zer egin dugu? Ba, alegazioak. Orduen, alegazio, atzera, atzera, baby. Alegazioak egiteko, euki genduzan 35 ordu, gure abokatua kontratatzen dugu abenduaren 5ean. Abendua 5, jaien bezpera, konstituzioa ez dakizer, astelenean abenduaren 11an aurkeztu behar ziren alegazioak. Berak esaten diguna da, jo eskribo las alegaciones, vosotros buscar datos de gente que quiera apoyar las alegaciones. 35 ordutan lortzen ditugu 7.175 pertsonan datuak, ez dakit Donostira heldu ziren, baina jente askoren datuekin joan ziren, 400 pertsonarenak endu behar izan genitun, letrak eta falta zirelako DNI-an. Baina, bueno, abokatuak esan eban, koño, los baskos. Baina, bueno, egin gendun. Orduen, alegazioak daude eginda kalifikazioari eta demanda dago jarrita espazioari. Orduen, hori lortuko bagenu proiektu hau ez da aurrera eramango. Orduen, gure erronka hemen dago. Orduen, Greenpeacek eman dagoan urratza guretzako garrantzitsua da. Zegu, ekonomikoki, ito egingo gaitue. Ze prozesu hau, 6 urtetara joan daiteke. Audientzia nazionaletik gorenera eta gorenetik Europara. Segurazki guk herritarrak ematen digun diruagaz gabiz guzti hau egiten. Itu egingo gaituzte ekonomikoki, baina Greenpeace ez dute itoko. Gu bai, baina Greenpeace ez. Orduan uste dut ardura eurena pasadan astean hasi dala. Bueno, momentu honetan hau da daukaguna. Astilleroari buruz, datutxu bi, aurrera, hemen daukaguz, astilleroak lehen esan dugun moduan momenturen baten kontzesio batetik lortu dituen lurrak baimen eman diotean jartzeko, ze lur horrek Espainiako gobernuak kostaz kudeaketatik dituen lurrak dira, danonak dira,
momenturen baten propioak egin ditu. Dino tituluak ditula, jabetza tituluak. 2008an Audientzia Nazionalera doa. Audientzia Nazionalera eramaten dau Espainiako gobernuko ingurumen saia. Eta esaten dau que él tiene títulos de propiedad y que aquellos terrenos son suyos. Audientzia Nazionalak esaten dio, lo siento mucho, pero esto es una expropiación, marismas, marjales. Esta gelditzen lasai, kasazio bat egiten dau eta 2012an Gorenera doa. Gorenean zabaldu David, zabaldu bat edo beste berdin da. Gorenera doa eta Gorenean esaten deutzie berdina. Astu egit, hemen dauz, Orduen, Gorenera doa eta Gorenean esaten deutzie berdine. Bardin da tituloak badituzu, hau publikoa da. Eta Goreneko sententzia horretan, hor eskuetan dituzuen sententzia horietan, Eusko Jaurlaritza be personatu egiten da. Astilleroaren kontra. Esaten dio hori publikoa dala. On ja, honek dira sententziak. Eta faioak oso argiak dira, labur-laburtzoak dira, oso ondo ulertuko dozu ez. Bueno, hemen dauz, publikoak dira, eh? Bueno, ba, momentu honetan, esaten digute aldunditik, irten hemendik, David, aurrera, ontzen momentuen zer esaten digute? Bueno, hemen dekogu esaten diguten astakeria. Astilleroa lur horren jabea dala, eta aldundiak lur horrek erosi egin behar ditula. Hor dekogu. Eta zein da arazoa? Hemen dekogun gizontxo hau, hau da Carlos Alzaga. Carlos Alzaga kordezkatu dau Pradales. Ze historia guzti honen aita, Pradales da. Horti dekogu zan plan urbanistikoak aldatzeko itxarmenak eta herrietan egin diren modifikazio urbanistiko guztiak Pradalesek sinatuta daude guztiak. Gu Busturialdean Pradales ezagutzen dugu 2018-tik. Ni Bermeokoa naz. Pradales etorri zan Gaztelugatzera 2018an parkin bat egiteko. 1.000.000 eurorekin, 51 kotxerentzako parkina egiteko. Hiru aldiz batu ginen Pradalesekin, Sos Gaztelugatze sortu genduen, eta hiru aldiz batu ginen Pradalesekin. Lehenengoan esan genion, Pradales, hau ez da bideragarria. Ze hemen, zu proposatzen dozun, muroa, 10 metrotako luzera, ez dakiz 10 metrotako altuera, biotopo batean, ez da posible. Eman gendizkion hain bat arrazoi. Erantzuna izan zen, bueno, autobusentzako parkin bat egingo dugu. Irten ginen bileratiko lan. Bigarren bilera batera bueltatu ginen, gure arkitektuak egin zituen planoak, eta zan eban, hemen autobus batek ezin da bueltarik emon, eh? Ez da diametrori buelta emateko. Joan ginen, Imanol, aki el autobus, como que no... Pues haremos un helipuerto. Osea, hori izan zan gure esperientzia 2018an Pradalesekin. Gero erabaki zan, olako berri bat agertu zan el correon, esan ez, que el parking quedaba descartado. Lortu gendun, baina Pradales holan ezagutu gendun. Bueno, borri ikusi dituzuen urbanistikoki egin diren aldaketa guztien erantzulea bera da. Hemen daukaguna Carlos Alzaga da, Pradales ordezkatu dauana. Hemen Bilduk galdera batzuk egiten dizkio batzar nagusietan, eta berak hemen azalpenak ematen ditu. Eta azalpen horietan esaten dau, keba, 20 metros son de dominio público marítimo terrestre. Todo lo demás de 2023 es privado. 2023, beraiek egin duten eskari baten arira. Beraiek eskatu dute hori murrizteko, eta hori murriztuta gero indirutza bat ordaindu behar dute. Bideoak ikusi ditzakegu, minutu bateko bideoak dira. Badau, ahotzi badau? Entzuten da? Bai, a ber, emon? Bueno, hori esaten dauena, eh? Eta hemen azkenengo bideoan, esaten dauena da, que el problema es que les han puesto unos números grandes encima de la mesa. Pa que el PNV diga que son números grandes. Bueno, bau da, daukagun egoera hau da, orduen, bueno, ikusi nahi bodozue, itxizu, eh? Ikusiko dugu... Bueno, aurrera, David. Orduen, hau da daukagun egoera. Lurroiek saldu nahi dizkibute oin. Eta aldun dia prest dago erosteko. Hori da lata, beste papeltxo bi, gu batu ginen azaroan batu ginen
PSOE eta PP-rekin, batzar nagusietan. Eta PSOE-ko Juan Oterminek esan zigun, eurek ezekitela proiektu oneri buruz ezer. Jakitekotan iguala Eusko Jaurlaritza norbaite jakingo ebala sozer, ze 2023an, 2024ko aurrekontuetatik kanpo gelditu zala historia hau. Orduen, ez dagoela aldundiko aurrekontuetan. Orduen, Eusko Jaurlaritzan igual sozer jakingo dala, baina beraiek ez. Baina esan zigun, pero jo soy amigo da Arana. Arana, astilleroaren jabea. Eta esan zigun, ezen hau konel. Y nos ha dicho que ya tienen una negociación para la venta del astillero. Irten ginen bileratik esan gendun, honek ez dakiz erresan digun. Orduen, guk, otzaietik urrira, manifestazinora, ibilbidea bakarrik egin dugu, herritarrekin. Alderdi politikoek ez ziguten kasurik egiten. Baina manifestazinorako atxekimenduak eskatzen hasi ginenean alderdi politiko bi hurbildu zitzaizkigun, Podemos eta Bildu. Biekin batu ginen. Eta biei esan genien, zuek, guri ez digute ematen, baina zuei eman behar deutzu ez, eskatu dokumentuak. Zerrenda bat egin genien, dokumentuak eskatzeko. Eta esan genien baita be, zuek, eta begitu zer esan dozkuen. Orduen, eskatu oneri buruz galdetu. Etordeko zuez Bilduk egiten dituen galderak. Galdera bat egiten dau abenduaren 28an, aberastilleroarekin negoziazioak dauden terrenoak erosteko. Eta erantzuna da, no. No. Hor ikusiko duzue, lotxagarriak dire erantzunak. Lerro bi. No. Galdetzen deutzie, aber por qué el astillero está ahí si tiene una concesión que ya ha caducado. La diputación no da concesiones. Si queréis saber algo de concesiones, gobierno español. Etor daude. Guk esaten deutziegu, jarraitu galdetzen. Ze negoziazio hau egiten ari dira. Eta berriro galdetzen dute otxaia. Etor daukazue bigarren dokumentu. Eta otxaian esaten dute, si, estamos negoziando. Etor daude. Osa, lotxagarriak dira hor gertatzen ari diren kontu guzti hauek. Bueno, hemen daukagun dokumentu hau. Dokumentu garrantzitsue. Dokumentu hori esaten dotzagun nire herriko Idurre Bideguren senatariari. Esaten dotzagu, Idurre, mesedez, Espainiako gobernuan galdetu izu, aber sobre qué sujeto se está negociando la compra de las tierras del astillero. ¿Qué es lo que quieren comprar? Nik esaten dotzan Idurreri, Idurre, hor astilleroak gauzabi bakarri ditu propioak. El vuelo, eginak, eta kontaminazioa, berieda. Orduen, sobre qué están negociando? Eta Idurrek galdera egin eban. Eta Espainiako gobernuak dokumentu hori bialdu eban, oindala hilebi, ez dauka gehiago, eh? Eta dokumentu horrek gauza garrantzitsu bat esaten dau. Esaten dau. De acuerdo con lo dispuesto en la disposición transitoria 16ª del Real Decreto, por el que se aprueba el Reglamento General de Costas, dicha concesión se encontraría actualmente extinguida. Lehenengo dokumentu ofiziala da, non onartzen den astilleroa dagola lurroietan de okupa. Lehenengoa. Ze orain arte, inok ez dago ezer jakin nahi. Ez maz, Elizabet Etxanobe irtetzen da Radio Euskadin esaten astilleroa irten behar dela hortik borondatez. Eta espada irtetzen, que el proiektu Guggenheim queda blokeado. Osa, astilleroa irten behar da borondatez. Inondik inora bez, astilleroa hor sei urte da, kanpoan egon behar zala. Inork ez dio esan kanpora irtetzeko. Guk idatzi dotzagu fiskaltzari, idatzi dotzagu Espainiako gobernuko ingurumen zaiari, esan dotzagu ezuek, bialdu kanpora. Que los okupas no okupan solo pisos. Hau be, okupatzen dabe. Bueno, bori da lehenengo dokumentua daukaguna ofiziala. Ez dago gehiago, bakarra. Hau da daukagun egoera, ofiziala. Eurek dinoie, marra gorria, dominio publiko maritimo terrestre, eta beste guztia astilleroaren da. El astillero se ha hecho unas tierras que eran de dominio publiko maritimo terrestre. Noiz eta zelan, inok ez daki. Baina hor daukagu egoera. Hau dokumentua ofiziala da. Abokatuak erabili dauena demandarako, ofiziala da. Aurrera, hemen daukazue aurkeztutako demanda, hau da guk aurkeztu gendun demandie, aurrera, eta hau da Greenpeacek aurkeztu dauan demanda pasadan astean. Demanda bat eta bestea berdinak dire, exactamente berdinak. Aurrera, demanda honen inguruen ostiralean euki gendun Bidarte jauna Radio Euskadin. Badau ahotsa, oin badau? Ez? Bidarte jaunari galdetzen deutzie sobre el proiektu Guggenheim Urdaibai. Esaten dau, hor dau zen astakeri batzuk. Esaten dau, una gran oportunidad para que el museo dé un paso al futuro. Pero el paso al futuro no lo tenía que dar la comarca. Esaben esaten museo hausala gure eskualderanko miraria. Permitirá al museo ampliar su oferta en dimensiones que ahora no tiene.
Guggenheimek ontzen momentuan ditu biltegiak kuadros beteta. Eta biltegietatik kuadro horrek atare egin behar ditu, bai edo bai. Helsinkin saiatu dira, Mexikon saiatu dira, eta esan dutzi ezetz. Baina Bilbon, venga, hemen dekozu, etein nahi dozune. Proiektu komplejo, sin consenso institucional que se está trabajando, se está trabajando, se está negociando en los despachos, con nuestro dinero, pero sin nuestra participación. Etori da dagoen egoera. Orden, galdetzen dotza, Greenpeaceen demandari buruz. Esaten da, bueno, Greenpeace no ha demandado el proyecto Guggenheim Urdaibai. Greenpeace lo que ha demandado es la orden ministerial de reducción de orden del ministerio que mantiene la servidumbre en el solar de Murueta en la situación que está actualmente. O sea, que baje de 20 a, de 100 a 20, beretzako da mantener. Eta lembe, aurreko artikuluan ikusi dozue. Se mantiene en 20 que ya se ha conseguido. O sea, gizon honek jarraitzen dago esaten, hogei metro izan behar zala, eta hogei metro izan behar zala. Eta hemen berriro esaten da, bueno, hori, entzun dezakezu etxean, hemen espadau, ba. Aurrera, pasan barikukoa da, eh? Plataformak egin eban ekintza astilleroa salatzeko, hemen play, astillerora sartu ginen, lau pertsona sartu ziren, artea gabarku, el barco que no existía, hor dau, astillero lurra garbitu. Hori da exigitzen dotzaguna, guri astilleroa berdin zaigu. Baina bere ardurak bete behar ditu. Aurrera. Eta zer ari dira proiektu hau bideragarria egiteko zer ari dira egiten? Bueno, baina dakigunez lau lege aldatu dituzte. Lehenengo lege aldatu dutena Markina Gernika Plan Territorial Parcial. Plan hau egin zuten 2015ean indarrean jarri. Normalean 15-20 urtetarako planak izaten dira, eskualde osoari dagozkio. Kasu honetan eskualde bi hartzen ditu, Lea Artibai eta Busturialdea. Bueno, plan hori, 2021ean erabaki zuten ja moldatu egin behar zala, ze plan horrek museo oneri ez dio kabidarik emoten. Lehenengo moldaketa. Esan digute irailean eukiko dugula lehenengo abantzea plan honena. Bigarrena, kostaz legea. Kostaz legea aldatu behar zan eta aldatu dute. Hirugarrena, Muruetako apoa, Muruetako plan urbanistikoa aldatu dute. Falta zaizkie Gernikakoa eta Forukoa. Lehen esan deutzuet, erakutsiko deutzue dela, itxarmen supramunizipal bat. Hortze, David, zabaldu. Jente hau, aldundia, doa hiru udaletxetara, atea jotzen dau, noiz, otsaila eta maiatza bitartean. Udaletxeetako hauteskundeak noiz izan ziren, maiatzean, ez da? Bueno, ba, maiatzetik, otsailera bitartean aurkezten dira hiru udaletxetan. Eta aurkezten dotzie hemen daukazuen, gora joan, Debi. Aurkezten dotzie hemen daukazuen itxarmena. Itxarmen honetan, esaten deutziena da, sinatu behar dutela eskumen emateko aldundiari plan urbanistikoak aldatzeko. Los planes pasarán a ser el plan. Las partes pasan a ser la parte, con el único fin de impulsar el proyecto. Eta sinatzen dute, gora. Sinatzen dute el alcalde del Ayuntamiento de Gernika, el alcalde del Ayuntamiento de Murueta y el alcalde del Ayuntamiento de Forua. Eta terminoak dituenak hitzarmen honek dira lotsagarriak. Hauteskunde batzuk daude aurretik eta hauteskunde horietan zerbait gertatzen bada udaletzeren baten, esto lo arreglamos dentro con los dos representantes que va a haber nuestros y el representante que va a haber de cada ayuntamiento, pero de aquí afuera no puede salir. O sea, hemen dagoen hizkera da lotsagarria. Eta dokumentua da, non agertzen den proiektu hitza. Gure abokatuak ikusi banean hau esan eban, bueno, ya tenemos algo pa demandar. Orduen, bajatu bera, hor azpimarratuta dauden gauzak, eta gero berantz, hemen agertzen da Gernika, Foru, Murueta, bajatu, bera. Geldi. Hemen ikusten dozue, Foru, desaten dau, Forun ze aldaketa egin behar diren. Goian dago A, Gernika, eta Bean dago Murueta. Eta hemen agertzen dira zeintzuk diren, behar diren azpiegiturak museo hau bideragarri egiteko. Eta hauze, sinatu egin dute udaletxeetan. Oposizioa enterau da honetaz? Ez, dokumentu hau oposizioa inok eman dio, guk. Esan zioten, que habían firmau un convenio de interrelación con la Diputación de Bizkaia. De qué trataba el convenio? Bueno, bauze da dokumentue, hau be eskura daukazue, ikusi nahi dauenak, hor dekot.
gordeko zue. Bueno, lotxagarria. Orduen, hiru eta laugarrena gol por la escuadra, aurrera. Gogoratzen duzue apirilaren, ez, martxoaren 21ean Urkullu irtetzen dala esaten arratzaldeko zeiterditan esango dut hauteskundeak noiz izango diren? Bueno, ba hori esan zigun bitartean, legebiltzarrean 40 lege sartu ziren moldaketara. 40 lege hoien barruan Urdaibaiko plan rektorea. Plan rektorearen moldaketa sartzen da. Plan de usos y gestión de la biosfera, la reserva de la biosfera de Urdaibai. Gol por la escuadra, noiz enteratu ginen egun biberandu hau. Zer moldatzen dute plan honetan? Ba, Busturialdeko agroturismo, agrohotel, agro... Guztiei esaten deutzie que pueden ampliar sus superficies en un 15%. Eta non, pues en áreas de interés cultural N5, en áreas de protección de la ría B1, en áreas de protección litoral B2, bueno... Ba, legea orain arte eukidoguna, erabakitzen dute, aldatu daitekela, hotelak, agroturismoak eta danadalakoak ampliatzeko. Ez eraikinean bakarrik, eraikinetik kanpo terrenoa badaukazu, egin dezakezu 15%-eko, beste eraikintzo bat. Elegante. Bueno, ba, hau, izan da azkenengo moldaketa aurkeztu digutena legeena. Orduan, esaten dutenean 2 años de reflexión para reflexionar sobre la viabilidad del proyecto? Sí, claro. No reflexionar, hacerlo viable. Pena da, ez dugu lentzungo, segero Pradalesen bideotxo bat daukato, resaten dauena, es que el proyecto es muy complejo y hay que hacer viable el proyecto. Bueno, aurrera. Zelan finantziatuko da, 100%-ean diru publikoa da. Hori argi euki behar dugu. Guggenheim, etorriko da ona, baina ez dago ipiniko, euro bat. 100%-ean diru publikoa da. 40 milioi € aldundia jarri ditu. Unai Rementeriak itxi ditu blindatuta, bere hitzak dira. Eta non daude momentu honetan, ze 2023 aurrekontuetan, ez dute jarri 2024-ako. Non itxi dute diru hori? Beste gauza batzutara bideratu dute? Ez. Azpiegiturak enpresara sartu dute. Azpiegiturak, Dalia botako dauan enpresa berdina. Unai Rementeriak aldun nagusia izateari itxi zionean, nora joan zan? Azpiegiturak, era? Onja lan barria eman diote, baina azpiegiturak era joan zan, hori zan beren lana. Orduan, azpiegiturak endaude 40 milioi € horiek, noizko ba proiektua egiten danerako. Beste 40 milioi € no jarri ditu Espainiako gobernuak. No jarri behar ditu falta diren 50, Eusko Jaurlaritzak. Baina Eusko Jaurlaritzak arazo bat eduki dau, hauteskundeak. Orduan, zer esaten digu Eusko Jaurlaritzak azaroaren 12an, El Correon. Esaten digu, el calendario electoral ralentiza el Guggenheim de Urdaibai. No vamos a dar adhesión a este proyecto porque no queremos tensiones territoriales. Claro, 140 milioi € invertituko ditugu Bizkaian, eta ez ditugu invertituko ez Gipuzkoan, ez Araban. Eta lur kutsatua garbituko ditugu Bizkaian, baina ez ditugu garbituko ez Bizkaian, ez Gipuzkoan, ez Araban. Orduen, no queremos tensiones territoriales. Eta hori publikatzen dute El Correon. Hor sartzen klikatzen badugu, hori irakurriko geunke. Orduen, egoera hori da. Pradales egingo dute lehendakari 20an, ekainaren 20an. 50 milioi € hortik etorriko dira, seguru. Seguru. Honek aurrera egiten badau, claro. Bueno, aurrera. Hau da prentzan agertu zan abenduaren 17an. Arazo gehiago. Se esaten digute, el presupuesto que se había anunciado hasta la fecha, los 130 millones que decía Bidarte, no incluye las labores previas que deben realizarse en los terrenos de Gernika y Murueta, claro. Porque no eran para eso. De los 40 millones que va a aportar el gobierno central, prácticamente la totalidad servirán para estas labores previas vinculadas a la adecuación de los solares a estándares ecológicos. Se deben dejar saneados y preparados para las obras, pero si no era para las obras, era para la reserva de la biosfera. Taguero, también hay otro concepto pendiente de cuantificar. El gobierno vasco debe comprar el terreno que se asiente el astillero para cederlo al museo, si la Diputación no daba concesiones. Pues la Diputación va a tener que comprar y ceder al museo, gratis. Orduen, honek dira ditugun azkenengo informazioa, gehi, 1,3 milioi € Eusko Jaurlaritzak ipini beharko dauen akuiferoa garbitzeko, ipini ditu ja, eta bueno, hau da daukagun informazioa. Aurrera, planoetan, arin-arin, zenien azlege pertsona, hor ikusten duzuen hori, astilleroa da. Horri ikusten dozu esan, P1, P0 eta guzti horrek dira protezio neurriak. Danok ezagutuko dozu P4, erreka batek daukan, babes neurria P4 da.
bueno, erreka bat daukagunean baserri baten ezin dugu eraiki, ezin dugu obrarik. Bueno, ba, honek dira dauden lege maksimoak. Ez dago gehiago. Hemen daukagun hau, beraien proiektua. Ikusi, nondi pasatzen dan. Hor daukazue, legeak zertarako betetzeko ez. Aurrera. Hemen daukagu, lehen aipatu dugu, Natura 2000 sarearen barruan ditugu hiru zona zek eta bat zepa. Hemen ikusten duzuen hau, larantza kolorekoa, hau izango litzateke gure padura. Hemen ikusten duzu esan berdeak, dira artadiak. Eta hemen ikusten duzuen sare guzti hori, ibaiak eta errekak, lehen esan deutzuet, ibai eta erreka, sare itzela. Biosfera reserva guztia. Zonas de especial conservación. Europako legeak babesten ditunak bai edo bai. Hemen ikusten duzue proiektua nondi pasatzen den. Han ikusten duzuen mantzatxo goro lila kolorekoan goian, laugarren eremua da Gaztelugatxe. Lo damos por perdido. Gaztelugatxe ja privatizatuta dagoen leku bat da, eta ja akatu dute. Gaztelugatxe dago dagoen moduan. Ontze zabaldu dute, aste santuan, baina lau hilabete egonda zarratute, 800.000 euroko inbertsio bat egin behar izan dute, obrak egin behar izan dituzte. Eta azken batean, Gaztelugatxe harria da. Eta harria, harriarekin eta zementuarekin konpondu daiteke. Biosfera reservan egingo diren kalteak ezin dira konpondu horrela. Ezinezkoa da. Eta hori da behin eta berriro esaten gabiltzana. Hor ikusten duzuen erliebe gorri hori, izango litzateke zepa, zona de especial protección para aves. Guzti hori babestuta dago. Hegaztien eremua da. Eta Europako legeak horrela dio. Babestuta dago. Protezio maksimoa dauka. Guzti honetan biodibertsitatea zaindu behar da. Etori da UNESCO biosfera reserva izendatu zuenean eman zion funtzioa. Eta biodibertsitatean galdu dugu ja, bizoi europarra galdu dugu. Arrano arrantzalea ikusten dugu, testo dugu ikusten, galtzen ari da. Ikusi dugu? Bueno, aurrera. Hemen ikusten duzue, zona de inundabilidad, País Basko, Eusko Jaurlaritzako dokumentuak dira, hementxe, dalia. Zona de máxima inundabilidad. Hemen ikusten duzue, ríos y arroyos, horra agertzen diren marra berde guzti horiek dira, agertzen diren errekak dauken babesa inguruan, beraien kaudalaren arabera, babestuta daude. Aurrera. Normatibas urbanistikas lehen aipatu dugu, horra agertzen diren mantza guztiak, Foru, Gernika, Murueta, hor ezin da eraiki. Cambiamos los planes urbanísticos eta aurrera, hor daukaguz. Habitat de especies protegidas, aldundiko araudia, hor ikusten duzuen mantxa hori, espezientzako babeslekua da. Bizoi europarra, horren barruan dago. Teieria, lehen aipatu dugu, ondare kulturala, bada, ez da izendatu behar, bada. Hor ikusten duzuen espezie hori, bizoi europarra, zerrendan, zai zuriarekin dago. Ogoño ezagutzen duzue? Pasan urtean Ogoñon eskalatzaileak ibili ziren, eta eskalatzaile bateri aldundiak 400.000 euroko isuna jarri nahi izan zion, zai zuriaren kabi batetik 20 metrotako distantziara pasatu zalako eskalatzen. Zai zuria eta bizoi europarra zerrenda berdinean daude. Baina bizoi europarra ja ez da ikusten. Berdin zaie. Aurrera. Lei de kostaz, hor ikusten duzuena, oka ibaia da, oka ibaiak daugan kaudalaen arabera beringuruan ezin da eraiki. Ba guzti hori urbanizatu egin behar dute, daliatik, el corte de la riatik jentea sartzeko lehenengo bide berdearen sarrerara. Guzti hori urbanizatu egin behar da. Ramsar, ikusten duzue Ramsar norarte sartzen dan, ez da? Ramsarrek Gernikaren zati handi bat hartzen dau, zer gaiti, lehena ipatu duguna. Dalia ontzen momentuen eraikita dagoen lekua, eta etxeak handaudenak, beko ibarra deitzen da eremu guzti hori. Beko ibarra, ibarrak zirelako, marismas y marjales, horre zegoen ezer. Orduen, Ramsarrek padurak babesten ditu eta padura hori horrarte heltzen zan. Eta hemen daukagu lehengo Gernikako zona de inundabilidad ampliatuta. Gernikako satia hundien inundatzen da mareak igotzen direnean eta uri asko egiten dauenean. Eta hori errealitate bata. Gu, partikular bajoango balitzontzen momentuan, dalian, enpresa bat ipini nahi dauenean, esan ere esango ziguten, keba, ahi no se puede construir. Zona de inundabilidad. Bueno, bau da daukagun egoera. Aurrera, gero proiektu honek ekarri dizkigu txampiñoiak. Esan digute, egingo digutela parkin bat, 1000 kotxentzako, parkin berdea, eh? Parkin berdea. 1000 kotxentzako, guk itxiko dugula kotxeantze, busturi aldeko ok, eh? Itxiko dugula kotxeantze, tartuko dugula lanzadera bat, laida talagara joateko. Kasualidadea, daliaren alboan dago parkina. Baina esan digute, ez tala museora etorriko dan jenteantzako, zeikerketa bat egin dute, eta bakarri sartuko dira kotxez, 87 kotxe. 87. Bueno, hemen eskara sartuko, zaskenien, eske, zoratu ingo gara.
Bale, eskualdearen zako zer suposatuko du proiektu honek, ba, Bilbon suposatu dauen gauza berdina. Etxe bizitzaren garestitzea, ostalaritza bizitzaren garestitzea, bizitariek okupatzen dituzten espazioak privatizatzea. Ze esan digute, Dalia izango dela museoetara sarrera. Sarrera bat badaukagu, zeozer sarratute dau. Orduen, Gaztelugatzen gertatu den gauza bera gertatu daiteke. Gure euskera non geldituko da? Ba, batek daki. Ze momentu honetan bultzatzen ari diren proiektu guztiak euskal inglesean datoz, osea, hau implantatzen bada, euskera gazaztu. Eta Bizkaiko Foru Aldundiak inbertituko dituen 40 milioi euroak, dira 40 milioi euroak ez direnak inbertituko beste gauza batzutan. Eta hau Bilbon ikusi zan. Bilbon inbertitu zan diru guztize, euskal kultura galdu zuen. Eta horregon zan euskal kulturan artien apurketa bat. Bertso elkarteak adibidez, urte bitan ez eban subentzino bat bera beheuki. Eta hori da errealitate bat, eta beste hainbat elkartek, eh? Baina hori da errealitate bat. Azkenean diru bat inbertitzen dozunean leku batean, beste leku batean ezin dozu inbertitu. Eta azkenean galtzen duena da euskal kultura. Eta hemen ez dago euskal kulturaren aposturik. Ez dago? Ez dago. Ikusi dozue, ize ordu binago berbetan eta kulturari buruz ez dut berba bat egin. Nik ez dut egin, beraiek ez dutelako egiten. Bakarrik egiten dugu berba de proyectos, de cambio de leyes y de dinero, de nada más. Y estamos hablando de museos. Aurrera, gure plataformak zer eskatzen dau, gure plataformak eskatzen dauena da, proiektu hau bertan bera izteko. Guk ez dugu nahi galdeketarik ez zolako historia arrarorik. Ez dago zer galdetu, proiektu hau ilegala da. Momentu honetan indarrean dauden legeek ez diote ematen kabidarik. Beraz, proiektu hau ilegala da, gauza ilegalei buruz galdetu daiteke? Ez. Beraz, ez dago galdeketarik. Bigarren hausnarketa bat egin behar dugu, segure eskualdeak benetako behar izanak ditu. Ez daukagu urik udan, saneamientuak amaitu bari ditugu, ospitale bat daukagu azkenengo solairua utzik daukana, arrantzaleak eta nekazariak lur jota daude, ni Bermeotin ator, gure portuan, jateak ikusten dira, baina besterik ez. Merkatura bagoaz Gernikara astelenetan erdia baino gehiago utzik dago. Lehen erabiltzen zituzten lurren erdia erabiltzen duten nekazariek ontzen momentuen. Gure kultura galtzen ari gara, argi dago. Garraioa, garraio publikoa daukagu oso defizientea, oso. Gernikatik, Gautegi Zarteagara joateko, jenteak itxoin behar dauz, ordu bi autobusak. Baina Gautegi Zarteagari pegauta dagoen, oma, basora joan nahi badozu, kopiara, baso kopiara, zeste reala, ordu erdiro autobusak doainik. Ordu erdiro, baina Gautegi Zarteagakoa bazara, etogia erosten joan nahi badozu, Gernikara ordu bi. Eta ordain dute, klaro. Orden, turistari begira egindako azpiegiturak ditugu, baina besterik ez. Eta hori da gure eskualdeak daukan errealitatea, eta errealitate horreri erantzun behariako. Errealitate horren diagnostiko bat egin, eta plan sozioekonomiko serio bat egin, horreri erantzungo diona. Hori da guk eskatzen duguna. Aurrera, plan sozioekonomikoak ez dira egin gure eskualderako? Egin dira. Eta hori ezin daukatu. Diru publikoarekin egin dira plan asko. Lehenengoa, mila bederatzen. Eta mazortzian PADASA, Plan de Harmonización y Desarrollo de Actividades Socioeconómicas. Mila bederatzen da larogeita mazortzian egin zuten. Noiz egin behar zan? Mila bederatzen da larogeita maikan. Mila bederatzen da larogeita bederatzean biosfera reservari ematen diotenean bere lege propioa, lege propio horrek esaten dau, urte biditu zue, plan sozioekonomiko bat egiteko araudi honegaz eskualdearen zako. Zer egiten dute? Ezerrez. Zer gaitik? Eusko Jaurlaritza kudeatzen dagoelako legea, eta terrenoak Bizkaiko aldundiarenak direlako. Eta, klaro, egoetan sartzen bagara, pues no hay acuerdo. Orduen, ez dute egiten ez zebez. Legeak esaten deutzien erarte zuek, plan sozioekonomiko bat egin behar da, 1998. Eusko Jaurlaritzak aprobatzen dago hau batez. Zer egiten da? Ez zebez. Ez te inbertitzen euro bat bez. Bertan bera gelditzen da. 2009an, plan bat. Ipintzen dute eskualde guztia dantzan, elkarteak, udaletzeak, administrazio guztiak. 2015an amaitzen da plan hori. Plan horretan hainbat puntu daude, hemen ikusten dozu esanak dira batzuk. Eta horren barruan turismoa be badago, LP33. Hautzaganeko tunelak dira, plan honetatik egiten diren bakarrak. Eta hautzaganeko tunelak egiten dituztenean zer egiten dute? Akuiferoak utzatu. Zuloa egiterakoan akuiferoak utzatu. Eta abizatuta zeuden, baina akuiferoak utzatzen dabe. Orduan, planak euki ditugu? Bai. Plan hauetan inbertitu da? Ez. Ez te inbertitu? Inoiz. Aurrera. Hemen daukazuen plan hau? Ekarri dot, oindala astebi, Ramon Zaiok aurkeztu du. Zergaitik aurkeztu dau hau Ramon Zaiok?
Ba, prentzan irten dalako, aldundiak plan bat aurkeztuko digula, 7 hilabetean egingo dutena, gure eskualdea berpisteko. Orduen, Ramon Zaiok esan dau, bueno, vamos a presentar algo, porque... Orduen, hemen dago Ramon Zaiok. Ramon Zaiok aurkezten ditu 24 proiektu traktore, 24. Aldundiak aurkezten ditu 6. Ez ditu esaten zeintzuk diren. Beaz enpresari egin aurrera, beaz enpresari eman dizkio, hau da, prentzan irakurri duguna, el plan para revitalizar Busturialdea se elaborará en 7 meses y medio. Hemen dago, beaz enpresari ematen diote, tendrá 6 proiektos traktores, ez da gertzen Guggenheim Urdaibai, eh? Inondik inora bez. Baina hoietako bat Guggenheim Urdaibai izango da. Honekin zer onartu dute, gauza bat onartu dute. Lehen esaten ziguten, itxaso atutzak, ezingo dugu entzun, baina ekarri dut bideoa, que esto es un proyecto de nación. Gipuzkoa, proyecto de nación, eh? Ez da bizkaitarrena bakarrik. Proyecto de nación. Eta honek berpistuko zuela Busturialdea. Ba, hau aurkezten duten momentuan, onartu dute, que el Guggenheim Urdaibai no es ningún proyecto de nación, eta ez duela Busturialdea berpisteko modurik, ez dauka. Ez dio erantzuten guk ditugun beharrei, beraz, hau aurkezten dutenean behintzet zerbait onartu dute. Zeirek, ez dakigu, bat Urdaibai kogu engeina izango dela, seguru. Bueno, boneri erantzuteko, hemen daukagu Ramon Zaiok egindako harin baten lana, hemen dago, Pradalesek badauka, heldu zaio. Eta aldundira beheldu da, eta orkestra Deustuko Unibertsitatea plana egiteko aukeratu dutena, horrek be badauka. Eta horko Jon Azua Guggenheim Fundazioan sartuta dagoena, ze hau korapillo bat da, arek be badauka. Danak dauki, heldu zaie guztiei. Honekin zer lortu nahi dugu, zuen alkateak hemen goiak esan daba moduan, que sois los del no. Gu gara los del no, pero tenemos algo. Bale, orduen, guk zerbait eskaintzen dugu. Bai, orduen, no somos solo los del no. No, pero... Orduen, aurrera? Aurrera, hau? Bai. Bueno, hemen deko zue, bidarte, lehen esan dut zue, bidarte kemone ban elkarrizketa bat, eta elkarrizketa honetan, aparte de lo de los 20 metros, beste astakeri bat esaten dau. Irailean esan zigun, eta esan gendun, ke estara diciendo este hombre? Ba, oin badakigu. Galdetzen deutxie sobre el Guggenheim Urdaibai. Te esaten dau, no, no lo sé, pero hay que poner las cosas en su contexto. La Diputación lleva tiempo haciendo un trabajo de desbroce administrativo que es fundamental para la posibilidad de que el museo se desarrolle. Guk esan gendun, desbroce administrativo. Bueno, está claro, zer dan el desbroce administrativo. Gero, hemen, Eider Hurtado que egiten dio elkarrizketa bat, eta galdetzen dio, a ber, Guggenheim Urdaibai zer gaitik, ¿está? Eta berak esan dau, que es una necesidad interna del museo. Nosotros lo tenemos claro. Museo, a 11 momentu, en internazionalki topean dagola, orduen, eskaini behar dutela, zerbait gehiago. Eta zerbait gehiago hori zer da? Pues el valor añadido que le da el paisaje. Eta horrela esaten dau, eta audio hori entzun dezakezue. Hor dau. Eta bidartek, desde luego, baten esaten ditu, baina egiak esaten ditu. Gero ez totxia izten errepikatzen, baina esaten dauz. Aurrera, bueno, Tapia. Tapiak esaten dau, que todo es compatible. Lege batek bere izena dekonetik, todo es compatible. Konparatzen gaitu, Hamburgorekin, 9 milioi pertsonako hiri batekin. Eskualdean, Busturialdeak 45.000 pertsona ditu. 45.000, 9 milioi. Todo es compatible. Bueno, esaten dau, la reserva de la biosfera tiene un punto más de protección que una red Natura 2000. Se verá que esaten dau Hamburgon, que también hay un puerto que se amplió y que también estaba dentro de la red Natura 2000. Baina, bueno, todo es compatible. Bueno, aurrera. Ezin dugu entzun, pena. Itxaso atutxa, gure azken egunotan lagun honena, daukaguna. Bideo honetan, hau manifestazioen aurretita, urriak 11ko bideo bat da, ete ben. Eta bideo honetan esaten dau, que la información ya se ha dado, que no entendemos y no escuchamos, que el astillero es una chatarra y que es un delito ecológico. Berak, esaten dau, orain arte nork eroan dau ingurune guzti horretako administrazioa, 4 urte kenduta, EAJ izan da ingurune horren agintaria, beti. Pero ahora hablamos de chatarra y de delito irain ekologikoa. Esaten dau. Hemen deitzen digu gezurtiz.
hemen, bideoan. Pena bat ezin entzun izatea. Aurrera. Manifestazio egiten dugu urriaren 28an, 4.000-4.500 pertsona ditu Gernikan, urrengo astean, Jasone Agirrek bildutik, legebiltzarrean galdera bat egiten dio Tapiari. Busturialdean dinoie, proiektu oneri buruz, ez tozula informaziorik emon, ez tozuela herritarrekin ezer partekatu, eta berak esaten dugu guk proiektu hau defendatzen dugu, eta aurrera emango dugu, konkuidau, baina emango dugu. Eta gero dekogu zupiria. Gauza gitzi esaten ditu, baina esaten ditunean, galdetzen deutzie Radio Popularren, oie, que los de Busturialdea dicen que no les habéis preguntado sobre esto. Esaten dugu, como que no? Si les hemos preguntado en mayo y en julio. Hautezkunde bi aipatzen ditu, baina oin heltzen dira hautezkundeak eta mai gaineti proiektuak endo egiten dute. Zupiria. Bueno, aurrera. Bideo honetan, galdetzen deutzie, zergaitik aldundiak endu dau 2023ko aurrekontuak 24ko Guggenheim proiektua, ¿por qué no se va a ejecutar? Y si no se va a ejecutar, pues es una tontería que esté en los presupuestos. Esaten dau, es un proyecto de nación que nosotros vamos a impulsar. Hemen dago, bideo honetan esaten dau, proyecto de nación. Aurrera. Estaba hotzik, así que... Vale, eta gero hemen, dekogu, la ética y la moral. Inusente eguna heltzen da. Zerekin itxartzen gara, deiak, bere web horrian, hau publikatzen dau. El PNV estudia reubicar el nuevo Guggenheim en Lemoiz. Ilaze, grazia. Eta gertzen dira Zipita Zape, Rementeria eta Pradales. Eta hau da ataratzen daben berria, eskualde oso bat dagoenean borrokan, eskualde oso bat dagoenean ez daukan dirua ipinten abokatuak ordaintzeko. Eta hau ataratzen dute. Koizeko hamarretarako kendu egin zuten, ze kriston egurreman genien. Baina hau da daukien umorea. Hauze. Aurrera. Hemen daukagu inflexio puntua. Urtarrien 22an, danok dakizuen moduan, irtetzen dira Urkullu eta Etxanove esaten, haike reflexionar sobre la viabilidad del proyecto. Eta hemen dago gauza bat guretzako oso garrantzitsua dana, ze aparte de gezurtiz deitu eta horre gauzatzuek, lehendakariak, ETB, nada sospechoso, el lehendakari ha anunciado que el patronato del museo se ha dado un tiempo de reflexión sobre este proyecto, incluso preguntado directamente si él es partidario del museo en Urdaibai, Urkullu ha contestado, no es fácil una postura concreta cuando no conocemos el proyecto ni la gestión. El proyecto de nación. Eta guk sinesten dugu, ze hau hiru pertsonari bururatu jakeen, historia bat da. Proiektua hemen dago. Proiektua ulortzea kostatu jaku itzel. Itzel. Ikusten dozue, aldundian, alderdi politiko batek eskatuta lortu dugu, guri ukatu egin digute beti, proiektua hemen dau. Cooper Robertsonek ekarri eban ekainaren 14an Bilbora. Ekainaren 21an, korreok publikatu egiten dau. Hemen dago. Bizkaiko foru aldundia. Bizkaitar guztion aldundia. Gero, gogoratzen dozu Itziar Ituñorekin zer gertatu zen, ez da? Itziar Ituño jaso zituen irainak eta ez dakiz zer, eta gero Itziar Ituño sareetan eskerrak eman zituen euskeraz eta inglesez. Eta zareetan jentea zoratu inzan, no ha utilizado el castellano para dar las gracias. La diputación nos ha dado el proyecto en inglés. La diputación de todos los vizcaínos. Inglesez, baina bueno, ulertzen dut. Baina bueno, hor dau. Urkulluk ezebal ezagutzen proiektua, sinesten dugu. Sinesten dugu, ze proiektu hau eraman dute izkutuan, eta eraman dute hiru pertsonak. Eta horrela da. Baina hor dago, guk esaten genduna lehendakariak esan dau. Orduen, hor dago. Bueno, hau da, urtarriaren 22a, jaso genitu niluntzean hainbat mezu, zorionak, ez dakizer guk esaten genduna, ipobrez. Esaten gendun, honek ez dakizide zelako itxarmenak dauden sinatute. Bueno, urrengo egunien, klaro, panorama aldatu egiten da. Zurrengo egunien, Lezuri Arrizabalaga, Ortuzar, Itxaso Atutxa, Bera, Zupiria, danak irtetzen dire esaten, pobre lehendakari, que no se entera. Proiektu hau aurrera doa, ni se congela, ni se enfria, esto es viable, aurrera doa, eta aurrera doa. Eta beste bideotxo bat ezin dugun ikusi pena bat, hemen daukagu Ortuzar jauna, hemen klikatu eskero, entzungo geunke 50 segundutako bideotxo bat. Eta bideotxo horretan esaten dau,
que vamos a ser la única reserva de la biosfera que tenga un museo. Que vamos a ser un caso mundial. Bueno, Ortuzar. Eta pena bat, se berak zelan esaten dagoan, ba, politxe da. Que va a tener esto más retractores que Bilbao, 3 o 4 veces más. Pero vamos a ser mundialmente únicos. Bueno, pena bat. Aurrera. Eta gero, hori da 22an, 23an, eta prentza sutan dago. Zer gertatzen da 26an? Ba, 26an, EAJak eta PSek legebiltzarrean sartzen dute proiektu sozioekonomiko bat Busturialderako. Eta kronografia hori da. 22, 23, 26. Alderantziz izan beharko litzateke. Proiektu sozioekonomikoa sartu eta horren barruan Guggenheim Urdaibai proiektua. Hemen sartzen duten proiektu horretan, plan honetan, ez dago Guggenheimik. Ez dago. Eta hau da, oin, lehen ikusi duguna esaten 7 hilabetetan egingo dutela. Baina hau aurkezten dute lehendakariak pizten dauen sutea eta gero. Barikuan, ostiralean. Astelenean lehendakariak sua pizten dau, aste artean EAJ guztiak esaten dau lehendakaria konpondu ditzala bere gauzak. Gainera, pasatu bat atzera, zemen dago esaldi bat Lesuri Arrizabalaga, kulturakoak, esaten dau, el lehendakari es el lehendakari quien debe explicar sus dudas. Bai, a nosotros, que no cuente con nosotros. Orduen, lehendakariari danak esaten deutzie, bueno, zuka saldu zerra saldu behar dozun, zeuduko oso argi dekogu. Bueno, urrengo egun, ostiralean, aurkezten dute, legebiltzarrean, apaintzeko, ba, proiektu hau, ba, eraren baten. Aurrera, eta honekin amaitu nahi neban, hemen daukagu Pradales jauna, lehendakarirako ja hautagaia denean, azpiegituretako lanpostua itxi dauenean, ez da inongo sospetxosoa den komunikabidea, zer. Eta zerrekoak galdetzen dotxana da, como este el proiektu Guggenheim, porque te lo han dejado un poquito kilikolo, esaten dotxa. Esaten dotxana da, no, lo que pasa es que hay que hacerlo viable. Y hay 3 municipios interpelados, Murueta, Foru, Gernika, y hay que cambiar planes urbanísticos y hay que hacer cositas. Y yo hasta ahora pues me he dedicado a eso, si ya lo sabemos, que te has dedicado a eso. Eta galdetzen dotxa, hiru aldiz. El proyecto Guggenheim Urdaibai irá en tu programa de legislatura. Ez dago erantzuten. Hiru aldiz galdetzen dotza, eh? Ez dago erantzuten. Bueno, pena bat. Entzutea merezi dau. Eta ez, aurrera. Bai, etor dago eszena bat basuagaz gelditzen da holan, lau mugimendu egiten dauz da. Bueno, sin más, ez dugu entzungo ezin da. Bueno, ba, listo, honekin amaitzen dut. Orduen, proiektu honeri buruz dakigun guztia, komunikabide eta jaso dugu, etor daukazuen dokumentazioa. Dokumentazioa askoz gehiago daukagu. Olako karpeta bat daukagu, astilleroari bakarri dagokiona. Astilleroari bakarrik. Osea, lotxagarria da momentu honetan astilleroarekin gertatzen ari dana. Lotxagarria da. Etontz ikusiko dugu, soin ikusi dozue, hauteskunde garaian, Guggenheim Urdaibai proiektua, isil-isilik egonda. Podemosekoak irten ziren gure kamisetakaz, Sumarrekoak irten ziren gure kamisetakaz, Otxandiano etorri zan Gernikara eta bota zuen Guggenheim Urdaibai proiektuaren kontrako itzaldi txikitxo bat, ez da egon beste referentziarik, zero. Komunikabideak egon dira lasai-lasai. Ikusiko dugu hemendik aurrera zer gertatzen den. Ze momentu honetan, Gernikako plan urbanistikoa aldatu behar da, Muruetakoa listo dago, eta Forukoa aldatu behar da. Plan urbanistiko bi ikutu behar dituzte. Dalia bota behar dute. Eta Daliaren kalifikazio lurraren aldatu behar da. Daliaren kalifikazio aldatzen dutenean, bertan lanean dagoen enpresa bat dago, Losal, handik joan egin beharko da. Ikusiko dugu zelan bideratzen den guzti hori. Baina guzti hori, bi urte hauetan, egiteko intentzioa daukie. Beraz, naiz eta ez entzun komunikabideetan lanean ari dira, eta guk hori oso argi daukagu. Eta bueno, hau da daukagun egoera. Abokatu bat daukagu kontratatuta momentu honetan, abokatu horrek egin beharrekoa momentuz egin du, eta oin ikusiko dugu plan urbanistiko bi horiek aldatzen direnean, ba, Muruetan egin dugu moduan alegazioak egin beharko dira. Eta gure etorkizune hori da. Alegazioak egin, beraiek egiten dutenean mugimendure bat. Eta momentuz, hori. Datorren 9an itzaldi bat emango dugu Greenpeaceko barkuaren barruan, Bilboko itsas museoaren aurrean egongo da, eta antze emango dugu
barkoaren barruan, eta momentuz, aste honetan beste itzaldi balaskarrera zen, eta oporrak hartuko ditugu itzaldietatik. Ze ezin dugu gehiago. Orduan.